Arratsaldeon eta ongi etorriak Xaloa telebistara. Gaurkoan uztaiak 12 asteartea, dagoeneko egun gutxi falta zaizkigu Sanferminak bukatzeko, eta gaurko elkarrizketa nola ez musikarekin hasiko dugu, ezta Maria? Hori da, gaur bertan Foruen plazan daukagun kontzertuetako baten inguruan arituko gara solasean. Baobabs Will Destroy Your Planet da taldearen izena, eta Eimar eta Eneko partaideak gerturatu zaizkigu, egun hon, eta eskerrik asko hemen egoteagatik. Zuein esker. Bueno, lehenengo galderan ikuste beharrezkoa, ze kostatzen zaigu taldearen izena esatea eta dena. Nola okurritu zitzaizuen? Bueno, eskera batean, Eneko garbi zauken izan bartzula inglesez eta luzea. Ingleseko historia, bueno, pixkate baita markatzeko ze estilo musika egiten dugun, edo ze asko behatzen du Inglaterra aldera, musika estiloa buruz. Eta gero ja, bueno, izenak pentsatzen, bioi gustatzen zitzaigun Printze Txikian liburua, eta hortik datorri zena. Baobabsak dira Afrikan azten diren zuai zerraldoi batzuk, eta Printze Txikian nola bizidan asteroide txiki batean, adaskak ateratzen junten danean, dijoa kentzen, planeta esuntzitzeko. Eta hortik datorri zena. Zarete taldeko partaideak. Horre, komentatu guztu batzuk Iruñekoak. Bai, bueno, denak hiruak Iruñan bizi gara, eta baina, bueno, Eimar Tolosakoa da, eta Darina Ukrainean jaioa, baina Iruñan bizi da. Nondik ezagutzen zarete edo nola osatu zen duten taldea? Bai, bueno, Eimar eta biok bistaz ezagutzen ginen pixkat, eta, bueno, Donosti Kutxa Kultur Festivalen parrandan kartu ginen, beste lagun batekin. Eta, bueno, nik ideia bota nion, buruan neukan ideia, taldea sortzearena eta ezagitzer, musika estilo konkretu bat egitarena, euskaraz eta ezagitzer. Eta, bueno, eta animatu zen. Eta gero, bueno, hasiera batean Mirentxu zegoen taldean, beste neska bat. Baina, bueno, lan kontuak izan zituen eta kanpora joan behar izan zen, eta gero geroztik Darina sartu da taldean, eta hiruak gaude. Musika estilo da aipatzen duzun hori? Hain argi izan da, ez? Musika estilo hori nahi zenutela? Argi genukan euskaraz egina genula, eta pixkat indie edo pop elektronikoa egin nahi genula, ez? Orduan, bueno, zaila izan da, baina... Bateria jotzen du, Darinak sintea jotzen ditu, eta ni gitarra, ahotsa. Aski, ez? Horrelako musika estiloa... Negerune baita hiru izatea, bueno, ez dakit, gustatzen zitzaigulako zenbakia, talde bai emakume bat eukitzea, genuzkan idea batzuk baita neko garbilak, eta, bueno, hortik goaz, bai. Apirilean argitaratu zenuten zuen lehenengo diska, nola joan zen grabaketa prozesu guztia? Uste dut nahiko kuriosoa izan zela, ez, gainera? Bai, bueno, gu Londresen grabatu nahi genula argi geneukan. Bueno, Londresen grabatzen den musikaren aportazioa oso garrantzitsua eta aberastasuna ikusten genuelako. Gero produktoren aldetik beraiek planteatu zuten Aberroen estudioetan grabatzea, eta ezin genion esetza eman, ez? Eta oso ongi lan asko egin behar izan genituen, estudioan gure lokalan batez ere ensaioak eta ensaioak. Londresen kontutan hartuz egun batean grabatzen genula, denak hiruak batera jotzen, eta eraman behar genituen, abestiak nahiko ongi eraman behar genituen, ez? Orduan, lan asko, lan polita, baina hori, gogorra, baina ongi. Egun bakar batean grabatu zenuten, dena? Bai, dena hortako ere baita, mentzatu behar da denak batea jotzeko, jo behar genuela klaketakin, oso ondo preparatuta, eta aurreko astean izan genituen baten bat 8 orduko entsaioak eta guzti, jun baina aurreko astean, eta horretik aurreko lanagatik lortu genuen ekartzeare baita lana egina. Nola karrera izan du diskoak? Nahiko ona, ez? Bai, gu pozik gaude, bai. Nola dagoen gaur egun, ez, musika munduan eta oso zaila dela sartzearena, ez. Baina, ez gara kexatzen, gu lanean jarraitzen dugu, abesti berriak egiten, kontzertuak asko disfrutatzen,
nahiz eta bi pertsona bian egon edo 1000, eta horretan gabiltza. Gaina kontutan izan behar da gure lehen diska dela, normalean lehen diskakin, ezagutzera eramatezea eta bintzat helburu hori ja lortuta dago. Bai gaztean, bai komunikabide askotan jarri dute, eta oso pozik hortan. Kontutan hartut baita ere, eta hasiera batetik argi geneukan, nahiko zaila izango zela, euskaraz aritzea, musika indie edo egiten, eta poliki. Zorua San Ferminetan bihar daukazu, ez? Foruen plazan, pentsatzen du, hori urduri ibiliko zarete. Gaur, arkatu bai. Gaur ja galdu dut pixka denboraren. Egunen kontua, ja ez dakigun non gauden, ez da? Gaur egonen zarete Foruen plazan, hori hitzordu berezia zuentzat San Ferminetan kontzertu bat ematearena. Bai, lehen urtean izan ginen Foruen plazan baino. Zu aurretik jarri ziguten eta peinen irteeran ordu berdinean, da oso jende gutxi zegoen. Nik uste gaurkoa, jodeu, 360 jodeu eta horrela, baino nik uste gaurkoa izango dela jende gehien ikusiko egun kontzertua, eta bai alde hortatikan, ez? Bai, Iruñan jotzea beti berezia da, ez? Eta, pozik, pixkat urduritxu, baina, normala. Horrelako hiri batentzat, horrelako musika estiloak euskaraz gainera, badu tokia? Ikusten duzue baduela nolabaiteko azeptazioa? Kostaikia, Bai. Nik uste hemen gauzak oso desberdin juta egon diala, eta bai estiloak eta bai hizkuntzak eta estiloak nahiko desberdinduak izan diela. Gaur egunen uste gauzak nahazten nahi diala gehiago, normalizatzen nahi diala bai hizkuntza, bai atek irikitzen nahi diala, baina igual alde hortatik nik uste erreixago daukagula, bai Donosti, Bilbo edo beste leku batzutan ja normalizatuko da hona hizkuntza. Orduan, baina pixkanaka uste leku haitzen nahi gelare, bai. Bena Frantzara klasikoagoak. Bai. Pero baita ere, hizkuntza aldi berean ez da arresi bat izan behar, ez? Madrien bitan egon gara, Parisera urrian goaz jotzea, eta Bartzelonan kontzertua geneukan, eta justo kotxea bidean utzi gintun botata. Diote azkenean, guk ez ditugu arresia jarriko, muga jarriko, eta... Kanpo atera nahi dugu gainea, nahiz eta euskaraz izan. Nola izan da zuentzat kanpora ateratzearena? Ez dugu ezberdintasunik ikusten, baita askotan pentsatzen zu, igual talde frantses badator edo talde aleman bat edo inglesezko bat, jende askok ez daki, eta berdintzaio, eta zaitikan euskeraz ez duen entzun behar, baita, nahiz eta ez ulertu. Gu bai saiatzen gehala, gure bandkampen edo gure saiatzen itzulpenak jartzen, edo letran itzulpenak jartzen, bai jakiteko jendeak zer esate dugu, baina gero musika entzuteko garaian, ez dakit. Ez luke izan behar roi arresin bat, eneko kexaton bezala. Zeren inguruan hitz egiten duzue zuen letretan? Denetari? Bai, historia arruntak dira, ez? Guri pasatzen zaizkigun historiak, baina beste onerri baita ere gertatu lioke berdina, ez? Ez daukam historia horiek. Saiatzen gara gure moduan gauza kontatzen, eta ez dauka... Bai, nik uste... Sentimendu unibertsalei buruz joala gehien bat, eta eozeinek bereak arditzazkere bai. Guri pasatzen zaigu, eneko beak egiten letra gehienak, beste bat zaunik, baina igual beak egiten duen letra nik beste zentzu batekin hartzen ditut, eta nik uste ondo da, bakoitzak bereak ditzazkelako, orduan. Lanetan zein aritzen da, hiruen artean edo badago baten bat lan hori gehien hartzen duena? Letrak agian gehiago nik egiten ditut, Einmarrei pasatzen izkiot, berak aldaketak egin ditzazke, lasai asko, seguntatzea besti nik esaten dut, nahi dut zentzu hau izatea, ez dakiz zer, orduan kontuz aldatzen baldin baduzu zerbait, gero musika berak egiten du, normalean etxean, eta gero ja, lokalean amankomunean, hiruen artean jartzen dugu, eta pixkat lan, gure lan... Zue udako agenda? Uda nahiko lasai egia esan, udaberria nahiko kainerua izan da, ia astebururo jodeu, ez? Ia asteburu.
udan hori jotze du hemen, Zarautzen joko dugu, ez dakit Mundakan joko dugu edo... Itzaiten ari gehiago hain ateratzen ari dian einen bai goaz zehazten, baina gero berriz udazkenen hasiko gara kontzertu desentekin. Tokatzen zaigu, Paris, Beasainen Bilbon, bai, iria teatzen. Bai, aurrian jazten gara 3 kontzertukin uste dut. Bai, hangoz 3, bai. Hori ez, uda berria nahiko lan petuta eukitzea, udazkena ere, baina uda erromeri taldeentzat eta behar bada bai betetzen dela, baina... Guztia azkenean herriko festetako plaza bateko talde bat. Agian festivaletan sartzen bazea bai dituzula aukera gehi udan jotzeko, baina behingoz. Justu gaude herrian. Festivalet, agian gure zirkuito naturala, izango litzateke festivaletan aritzea, hor sartzean oso nahiko zaila da, eta gero Aimarrek esaten duen bezala, herriko festetan edo jotzea gu ez dago, ez dakit. Ez dago agorazurik, baina... Tolosarra Iruñan bizita, nola bizitzen dituzu San Ferminak? Aurten? Ni lanian, hemen bizitzen honetik lanian. Zuparranda egiteko aukera askorik izan? Gutxi, oso gutxi. Batzutan 6an ateatzea egunez, baina gero kamarakin da ibiltzea entzierroa grabatzen eta orduan. Behar da, goizian goiz, prest, laneako. Erne. Ni butiko alaia peñako naiz, eta peñako kuadrioekin, 10etako hartzen, eta... Ongi. Beak ematen jo. Mi esker, Xaloa Telebistan izatagatik. Gaur bertan Joan dadila. hitzordua 11:30 aldera, ez? Bai agenda asko animatzen den, zorte hon, eta ongi pasa gaurko gaua. Eskerrik asko zuei. Eta gaurko elkarrizketekin jarraituz, Maider Irisarri etorri zaigu Lakturale esneetik. Maider Irisarri, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eskerrik asko gurekin egoteagatik. Konta iguzu zer moduz dijoaz San Ferminak? Hasiera polita, txupinazoarekin eta 6 eta 7 gustora egon nintzen, parrantika pixka bat egin nuen, baina orain ja lanarekin atope, orduan lana baldin badago ezin izatera, hori horrela da. Baina, ongi doaz. Marketing departamentuan egiten duzu lan, ezta? Zein da San Ferminetan Lakturalek duen papera edo eginkizuna? Papera garrantzitsuena. Gu daramatzagu ja 2 urte, orain izen berritu den enparantzan, askatasunaren enparantzan, parke txiki bat jartzen, eta parke horretan gure produktuen dastaketa, doaineko dastaketa egiten dugu, ze azken finean gu jendearekin egon behar dugu, bertako produktu bezala eta jaierrikoiak diren moduan, jendearekin egon behar dugu aurrean eta esplikatu zer den bertako produktu bat, kalitatezkoa dela, eta jogurta, laktugazta, gonbidapenak, esnea ematen dugu txokolaterekin eta guzti, eta eguneko egitaragua dugu horre goizean eta arratsaldezan egoten gara, jende kriston pila bat pasatzen da hortikan, pilo bat, eta hor ondoan ere badaude puzgarriak eta entxableak hormeekin, eta horiek dira gure interesatzen zaizkigun pertsonak, gazteak, umeak, gurasoekin, eta horiek dira batez ere hori da gure eginkizun potenteena. San Ferminen aurretik ere izan zen dituzten jardunaldi batzuk, ez? Hori da, bai, txibatik zute orduetan, bai. Izan genuen, uztailaren batean, ostiralean izan genuen jardunaldi aurre San Ferminero bat, kola eskusa jarri genuela baserritik zehar, beitegitik zehar, beitegian jarri genuela musika behientzako. Zergatik, jendeak askotan galdetzen zigun, baina ez dira zure musika jartzen, horren ongi daude hemen, raskadoreak ez dakiz zer, dutxak dituzte eta musika falta da. Eta gu, hori da gure lana ere,
kontsumitzaileari entzutea, ez? Eta hori egitea, edo saiatzen egitea. Eta gure proiektua zen, etorkizuneko proiektua, musika jartzearena, eta azkenean ja etorri zen. Eta baitzaki horrik esaten nuen, ja hemen ondoan ditugula San Ferminak, egingo dugu ja ordunaldi San Ferminero bat, ja musikarekin eta etorri zitzaizkigun hori Euskal Herriko txistularien elkartea, ongitorria eman zigutena, etorri zen Tuli, Txupinazoko zera horretan, udaletxeko pertsona bat ere etorri zen, gerentea, aizkolaria, Iker Bizente, txapelduna ere, Irabiako joteroak, erraldoiak, Iriurtzungo erraldoiak, pila bat, peinetako ordezkariak ere etorri ziren, eta kriston jardunaldia izan zen. Igual elkartu ginen hor 100 piko pertsona eta oso polita hor behien artean musikaren kontua nola entzuten zuten. Eta kuriosoa da, ze hori ezin izan duen grabatu, baina egia da behiei musika gustatzen zaiela, ze behin hori frogak egiten ari ginelarik, jarri genuen musika eta hor guztiak lasai, janaria hartzen, eta batean hori frogak egiten ari ginela, kendu genuen segundo bat eta hasi zen bat, hasi ziren horrela guztiak eta ja, eskatzen, eta jarri genien berriro hori 20 segunduetara eta bat batean isildu ziren eta benetan esan dugu, zergaitik ez genu hor kamera. Esperimentua ongi atera dela, ez? Esperimentua oso ongi atera da, eta hor egunero jaten garela lan egitera, 8etan jartzen diegu musikarratutxo bat, bai egia dela ez diegula jartzen egun osoko musika, ze, azkenean guri ere hori afektatzen digu, beraiei ere. Ratutxo bat jartzen diegu, eta gero, horrelako esne kalitate ona ziurrenik emago digutela. Gero horrek baduela eragina azken emaitzean, edo? Esnean nabarituko da, musika hori? Bai, nik uste esnean izan ordez, igual behiaren ongizatean ikusten dela. Hau da, esnearen kalitatea bermea ematen diogu, baina zergaitik, erogiko zaigu hau gainean, katxiz. Gezurra dirudi, paso dugun beroa eta beroarekin eta arain aizea dugu hemendik. Baina platoa ez erortzea. Ni festxarekin oso ongi nago, hemen. Hori, azkenean esnearen kalitatea nabaritzen dela, behiaren ongizatean, hau da, beragon barda etzan da eta eroso, behar du bere lekua izan, bero baldin badu bai ditugu ventiladoreak, dutxak dituzte ere, raskadoreak garbi egoteko, eta batez ere, somos lo que comemos, ura jan ura izan, gure behiek jate dute 190 baino gehiago soro belarra. Gure inguruan, baserrian, soro belarra, azkenean belarra hartua hori da beraientzako sanoa dela, eta gainoentzakoa bada pentsua. Pentsu gehiago eman algenieke, baina hori ez da horren ona eta hori kalitatean nabaritzen da, pilo bat. Hori da, sagarra eta boioaren arteko, boioa jaten badu, oso ongi, baina ziurrenik sagarra jaten baldin baditut asko zobeago garela. Hori behiei ere. Naturale bertan Etxeberrin dago, ezta? Bai. Tokia da paregabea, oso polita. Pentsa, ni horre marketing departamentuan dagoelarik, hori lehiotik begira eta ganauzalea eta beltzaina, agur, eta zakize, eta horrelako belardi berde bat izatea niretzako hori opari bat da. Eta Etxeberrin badugu ustiategi bat, badugu behitegi bat, baina gero badaude ere beste 15 gehiago, Larraunen, Malerrekagako hori zonaldetan, Sakanan, eta pila bat daude, Bultzaman. Baina ongi, horrelako eremu batetan hori izan behar dugu, eta igual hori kontzientzazio hori banatu behar dugu hor jendearen artean, ez? Zaindu behar dugu ingurunea, gu hau gero disfrutatzeko, asteburuetan banoa ez ara, disfrutatu hori. Putxo da. Bestela ere, nola egunero egin behar duzu lan, Maider? Egunero, bai, 6 eta 7 oso ongi portatzen dira Lakturalen eta oparaitzen digute festa horiek, ze berez Irurtzunen ez da, Etxeberrin ez da festa, eta beti oparaitzen dizkigute bi horiek, eta bai aurten nik hartu nuela, 8an ostiralean hartu nuela festa, eta horrela 6, 7, 8 eta mar, ez? Baina ja maiketik aurrera ja lan, baina gustora, eske gustora nago, orduan ezin naiz kexatu. Orduan, juergika gutxe egingo dut. Zer gustatzen zaizuna egitea San Ferminetan? Egitea San Ferminetan. Bai. Baina, gauza pilo daude. Egia da, ni ez naizela, begira gazte naizela ere, eta hemen Iruñekoa, baina ez ditudala asko maite, ez? Osea, ongi nago, baldin badira oso gustora nago, eta juergak ere egiten ditut,
baina ez naiz oso guergista, hori da arazoa. Nik eguneko gitarra gustoko ditut, hor goizean makietako hartzea, bazkariak, ez dakiz zer, eta hor kuadriarekin egotea, eta gero gauan ere ateratzen naiz, novia serakila santa, baina ez dut horren gustoko. Eta kriston, begiratzea hotxa dudan, eta ze katarroa dudan, hori da hor, bazaude eta bernan 55 gradukin, ateratzen zara freskoago egiten du, eta horrela janago... Gauetan ez, haizea, gero bai, gero ez, bueno. Azkenean azten nagorputza, ez? Betikoa, bai. Baina San Ferminetan horrela, ni gutxi esango dizuet San Fermineri buruz. Erraldoiak eta asko maite ditu, txikitan asko jaten nintzen erraietara, baina ja, listo. Ja eguneko egitarau egiten dut. Hau izan da dena, Maider, eskerrik asko zure esfortzuagatik. Bai, gure esfortzua. Hori da marketing departamentuan egiten duguna ere, azkenean jendearekin egotea, eta hau da jendearekin egotea, ni maite dut horrelako gauzak egitea, hemen egotea, eta zuei eskerrak ematea, aukera hau emateagatik, aizu. Mila esker. Ea zelan jaten zaituzten zuei San Ferminak. Bai, gutxi falta zegu, beraz, ja azkeneko txampan. Bera. Bueno, eskerrik asko, zabe izan. Eta hon egin. Mila esker. Gero arte, Maider. Eta musikarekin jarraituz, gaur bertan hementxe Nafarroainezeko txokoan arituko den talde batekin egoteko aukera izanen dugu, Bolbora. Bertako bi kide dauzkagu hementxe, Urko eta Egoi, arratsaldeon eta ongetorriak Xalora. Arratsaldeon. Eskerrik asko gurekin egoteagatik. Zuei. Bueno, badakigu Lizarra aldekoak zaretela, ez, pixkat herri desberdinetakoak, izan duzu aukera San Ferminetan egoteko aurten? Bai, ni etorri nintzen lehenengo egunean, horrela parrandan ibiltzera, eta gero, gaude lanean, hor Nafarroainezeko txokoan takoneran. Zu Egoiz, etorri zara? Ja, atzo egon nintzen eta jazta. Ni lan egiten dut, así que... Zo pixket. Edo pixkat berdin zaizuen? Ez asko, bai. Errikikola irira etortzea eta gainera hainbeste jendetza, ez? Igual pixka eta jobiantea, edo zer? Bai, baina, egunen bat beti urtero erortzen da. Bai. Gaur bertan jotzen duzue takoneran, Nafarroainezeko txoko horretan, 11 erditan. Zer suposatzen duzuentzat San Ferminetan jotzea? Aukera ona da? Beti aukera ikaragarria, ez? Bai. Azkenean hurbiltzea ona hiriburura, jotzera hemen leku hontan dagoela hainbeste jende eta benetan plazerra, bai. Jendea hurbilduko da, ez? Suposatzen dut. Animatzen dugu jende guztia hurbiltzera. Ona jarriko duzu, ez? Bai, hori bai. Hori beti. Bueno, Bolbora, Saiatuko gara. zergatik jarri zenioten izen hori taldeari? Eta nor jarri Galdera- zion, nori bururatu zitzaio? Uste dut izan nintzela ni, bai. Gauza zen, izan genituela talde asko aurretik. Eta talde hau hasi genuenean, oraindik ez genekien ze izena jarri, ez dakit zer, eta gogoratzen dut unibertsitatean ikasten nengoela eta historia dela teknologia hor ikasgai batean, egon zen irakaslea denbora osoan Bolborari buruz hitz egiten, ez polbora, porque el invento de la pólvora, no sé qué, claro, eta esan nuen, pues igual, polbora, euskaraz, Bolbora, ez dakit zer, esan nien hauei eta... Bizti esaten duna hori, Ni uste dut ez diete, bai, ez? Lehenengo aldia, ez? Bai, esan nien taldekidei eta gustatu zitzaien, hasieran egon zen pixka bat, bai, ez? Bai, eta azkenean. Edo ere baita zuen izakerarekin eduki dezake zerikusirik? Ez dakit, diot. Horretan ez dugu pentsatu, baina... Nortzuk osatzen duzue taldea? Zenbat zarete? Boskea, ez? Bost taldekide eta dena bateria Gabilan, ditzen dena David, plana. Koldo Urriza gitarra, trompeta Iker Otxoa, Urko Peral basua eta hotxa, dena hotxa, eta ni gitarra eta hotxa.
eta gero daukagu beste Hori, taldekide batzuk. Bai, bigarren diskaren arira, aldatu dugu pizka bat funtzionamendua taldean. Eta kontzertuetara deitzen dugu jendea etortzen dela refuerzo moduan, adibidez etortzen dira edo bai Eneko edo Adrian tromboia jotzen, edo bai Fernando Sánchez edo Juan Etxeberria saxotenorearekin. Eta gero perkusioetan ibiltzen da Juantxi jotzen duela tipitako taldean, eta hori, ematen digute indarra asko, beraiek. Ze estilo musikal daukazue, Bolboran? Ze Daukagu. estilo duzu? Eska eta berriki dira gure, baina gero egiten dugu, sartu dugu tangoa, musika disko, musika balkanika baita ere. Kubako erritmoak ere, son kubano, bai, musika latinoa. Azkenean perkusioiarekin ere laguntzen du asko, egiteko... Gehiago seguraski. Saiatzen gara ere hori, bai, abanikoa irikitzen. Limiterik ez jartzen, ez? Bai, Bada gorputzak hori da. eskatzen dizuna... Eta beraz, aipatu duzu hori bigarren diska, ez? Atera duzuela... Orain atera dugu bigarren diska. Hilabete bat, 2 hilabete ez dakit. Bai, pare bat Nola izan da, diska hori grabatzarena, egitearena, nun egin duzue? Urte bat, egon ginen. Urte bat grabatzen, grabatu dugu gu gure kabuz, hori, ni daukat Arellanoan soinu enpresa bat, eta hor daukagu estudioa, eta hor grabatu dugu. Azkenean gure kabuz, baina, klaro, urte bete hor, diska eta prestatzen gehiago, prestatzen 3 edo 4 urte atzetik. Abestia konposatzen eta entzaiatzen. Zuen izan da autokudeatutako guztia, ez? Oraintxe bertan egon dira musikari batzuk esanez, beraiek grabatu dutela diskoa Londresen egun batean. Eta urte bat. aldea, ez? Grabatzea dena, suposatzen gara dut ere... inonak, ez, gu behar dugu urte bete gutxi. Ni egon nintzen gitarra igual zenbat egun, asko. Lakoa den prozesua lan asko egin zutela aurretik, eta gero suposatzen dut estudioak ere jarriko zuela tarifa handi bat Londresen zelako, orduan, ez? Gero eta murriztuagoa, gero eta merkeagoa, ez? Azkenean autoedizioak ere badu lan asko, ez? Ikusten ez dena. Bai, azkenean egin behar duzu guztia, grabatu, mikrofonoa jarri, dena, estudioan egon, editatu, mezkla egin dugu guztia, masterizazioa ezik, bidali dugula Madrilera, beste guztia... Horretatik igual ere abantai, ez? Zen azken finean galditzen da lana igual zuek nahi duzuen bezala. Inork ez dizue esango, ez? Taldeko guztiak egon gara Oso pozik emaitzarekin. Ni ez da espertzen. Zenbat abesti dituzue, bigarren disko honetan. Eta aipatu dituzue hori estilo desberdinak, ez? Ze abesti entzungo ditugu kontzertuan. Diska berriti guztiak, ez? Bai. Eta gero lehenengo diskati joko ditugu 5 edo 6. Joko dugu bertsio bat ere, jotzen duguna beti, eta hori. Bertsioren bat orduan baduzu egotik ere. Piskat, da. Prestatu duzue kontzertua? Mimo handiarekin prestatu duzue kontzertua? Egia esan da asko ez dugu entzaiatu, kontzertu honetarako, baino... Lan egiten dugu, nik taberna bat daukat, hau lur soinu sisteman, bestea, al final, zaila da gehatzea denak. Aurreko kontzertuak bai izan ditugula hori, entzaiatuago eta prestatuago, hori, aurkeztu ginen Lizarran taldeen lehiaketa batera, eta hori, azkenean eman ziguten irabazle, orduan oraindik gaude... Bai, gaude oraindik. Bai, eta hori, ez dugu denbora izan entzaiatzeko edo gogo askorik ere ez. Baina, bueno, gatoz Iruñara guztia ematera, bai. Zaila da beste lan bat eukitzea, gero taldea, ensaioak, zaila egiten zaizue horiena koordinatzea zuen artean. Bueno, nik uste hori dela ia gehienik gertatzen zaizuena, ez? Baina... Gatzen gai, astero egun batean,
uten geha igandetan, eta oso ondo, Bai, gauza da, kontzertua jotzeko bai daukagula zaila. Ze azkenean hainbeste jende mugitzea, egoi lan egiten du ostalaritzan. Ja lan egin behar du asteburutan. Nik ere hori ekipoak montatzen eta azkenean asteburu guztiak, bai. Baina, bueno, beti ateratzen da lekua jotzeko. Nerako beti dago tartea, ez? Nola ikusten duzu pixka bat musikaren egoera? Nafarroa mailan esango dugu, ze... Oso ondo da, hola, jende asko jotzen du zerbait, ez? Eta hori, kulturalki oso politia da. Ni uste dagoela, lehen ere zegoen mugimendu underground edo asko, baina oraindik gehiago, ni uste. Osea, igual jendeak dauka errestasun gehiago, hori, hartzeko bateria zahar bat eta astintzen hasteko, edo hartzeko gitarra bat, edo... Instrumentua bali dute gutxago. Eta ni alde horretatik ikusten dut oso ongi. Igual baliabide gehiago daude, ez? Ez da igual lehen bezala... Igual oso gutxiengo batek zeukala aukera eta, ez? Baliabide gehiago hori, instrumentua izateko, grabatzeko ere, gu ni uste bizi izan bagina orain dela 40 urte... Edo 15 urte ez dut uste, ez genuke diska bat grabatuko gure bizian, eta orain begira. Baliabide gutxirekin, baina egin daitekela, ez? Nola bai? Oso ongi, Mikote, mila esker, Txaloa telebistan izatagatik, zortean, kontzertuan, ongi pasa, disfrutatu, eta nahi duzenean gonbidatuta zaudete Txaloara. Baita ere gonbidatuta zaudete. Oso ongi, Eskerrik asko. Eta on egin ere, badela garaia, ez da, Larraitz? Berdin. Eskerrik asko. Mila esker. Eta gure gaurko azkeneko elkarrizketarekin bukatzeko, egunero bezala, Gora Iruñako arduradunarekin egoteko aukera izango dugu, arratsaldeon Odei. Arratsaldeon, kaixo. Eskerrik asko gurekin egoteagatik. Berdin, eskerrik asko zuei. Esan behar dugu arazo tekniko bat eduki dugula eta Odeik pazientzia handia dauka gurekin, ezta? Bai. Eskerrik asko horregatik ere. Konta iguzu pixka bat nola dijoaz San Ferminak? Oraingoz nahiko ongi. Jende asko egon da lehenengo egunetan, orain nahiko lasai dago, baina oraingoz ongi. Gero egin beharko da balorazioa ongi, begiratu egon diren akatsak, egon diren eta ere zertan egin dugun ongi, zertan gaizki, eta hori balorazio on bat egin, baina oraingoz nahiko ongi, nahiko lasai, eta bai gustora. Zuri justo ardura tokatu zaizuia, azkeneko egunetan pentsatzen dut agian zuri ja utzi zutela pixka lana eginagoa, ez? Zeren, karo, aurreko arduraune komentatzen zuguten lehenengo aldia, baditu garazoak, ezakitzen, jartuko zenioten trukilloa. Bai, bostean egon nintzen montaian eta hola, saldu ziguten pixkat, eta bai, lehenengo egunetarako zegoela pixkat gauza batzuk kolokan, baina orain bai dagoela nahiko ongi antolatuta, eta dena nahiko ongi lotuta. Bai, lehenengo egunetan bai, azkenan nabari da. Eskertzen da, bai hori da, gu bezala, egia. Eskertzen da pixka bat, astean zehar ja ustu dela iria eta lana pixkat arindu dela. Bai, hori da, gaur nahiko lasai dago, atzo baita ere nahiko lasai egon zen, eta astebura izan zen kaineroa, eta orduan orain lasaiago bai, azkena eskertzen da. Zure ardurak gaurkoan hemen, zer dutan etorri zara San Frantziskora? Geratuak gara 8:30 gozatzeko, gero 9:00 hasi gara, eta pixkat, konpontzea pixkat txotnak, gero bai sukaldea banatu ardurak, azaldu pixkat zein den egin beharrak, eta pixkat hori. Eta gero bai egiten diren ekintzetan, bai haiekin hizketan egon, eta hori, eta pixkat hori. Bai, hori da, eguneko arduradun azkenan etortzen diren guztia, bai. Zer euki dugu gaurkoan hemen San Frantziskon goizean eta zer eukiko dugu hemendik aurrera? Egon da hori, lastotan goizean,
egon dira hor umeak oso gustora, eta gero egongo da berriro, 6etan hasiko dira berriro, eta gero ja 7etan pasako gara eta izango da playback lehiaketa. Hori, playback lehiaketa, polita. Bai, animatzen den jendea. Eta kontzertuak bai dituzu ez, baita ere gero gau partean edo. Bai, hori ditugu Errekoleta plazan, eta daude hori 4 kontzertu eta DJ bat. Eta bai, egongo da juerga eta egongo da parranda. Egonen da ez, etxeko entzako ja, ikusten dugu kaletik ja zerritar gutxi da biltzala ez. Ikuste ja gehienak etxera itzuli direla. Gehienak doaz txurigorriz, beraz. Iruñeko jendea oso nekatuta, baina beti atope. Kalean, ez da? Beti, hori urtero eta horrela jarraituko du beti. Zuk izan duzu aukera urten disfrutatzeko Sanferminetaz? Bai, tera zara. 6an, 7an, 8an, oso gustora, egunez, gauez, eta gero ja egun hauetan bai bakarrik goizez, arratsaldez, ze gero ja ardurekin eta hola, azkenean login behar da, bestela hori da. Hemen Maikak arte zaude lanean? Bai, hori da, Maikak arte. Gero ze plan daukazu? Ba, ikusiko da, baina nik uste parranda botako dugula, bai, seguro. Eta guztiak kenduta, Hori da, ez? guztiak kenduta eta orain ja libre, bai, parranda bai botako da. Ia arduradun gehienei egin diegun galdera izaten da, ikusita joan zen urtean eta aurreko urte gehienetan Gora Iruñak zeukan lekua, aurten aldaketa, Alde Zarrera, eta, ikusten dela jendea ibiltzen dela plazaz plaza, nola ikusi duzu aldaketa hau? Bai, aldaketa handia gainera, giro ona, 3 gunetan antolatu gara, azkenan bai aurrentzako, bai helduentzako, baita gaztentzako, eta nahiko ekintza asko, eta bai oso gustora. Nik uste bai aldaketa ona, hobetu daitekeela baita, baina aldaketa oso ona. Positiboa ez, positiboa hori da. Bai, hori positibo bezala hartzen dugu, bai. Aipatu ez, hasieran hori lehenengo aldiz horrelako zerbait antolatzearena Alde Zarrean bertan, honek balioko izuela ez, atorren urteari begira, ikusteko zer egin dugu ongi, zer egin dugu gaizki. Begiratu behar da puntuz puntu egunez egun, zeintzuk diren akatsak, zer egin dugun ongi eta hori begiratu pixkat moldatzeko eta hobetzeko urtez urte. Zu ibili zara asko, plaza hauetan? Zein da gehien gustatu zaizuna? Azkenan Errekoleta da gehien bat gazteontzako, ze kontzertu asko daude, gainera goizeko 4 arte egoten da, orduan nik uste gehiago egon naiz Errekoleta hemen baino. Hemen txandak eduki ditut, baina juerga. Esan beharra dugu, lehenengo egunetan egiten zuen beroarekin, oso gustora egoten zela erean San Jose plazan itzalpean. Egon da giro ona egun guztietan, goiz eta arratsa hori da, egunean bertan eta nahiko giro ona. Atzo baita egon ginen, egon zenez gazte bazkaria, eta oso gustora. Egon duzen, atzoko bazkarian? Atzoko giro ona, bai. Iruña herriko jendea, jende asko, bai, oso gustora. Bildu zen, komentatu zuguten 600 edo... Komentatu zuen, kopuru hori gutxi gora bera zegoela. Jende asko, bai. Gero elektrotxaranga baita eta orduan azkenean parranda handia. Azkenean, ez? Hori da. Oso ongi, Odei, eskerrik asko... Denbora gehiago lapurtuko. Vale. Bazkaldu duzu? Ez, orain bazkalduko dut. Honegin. Eskerrik asko, Eta beste bat arte, ongi bukatu jaiak. Bueno, berdin, Mi esker. Bueno, zuei. Eta zuei ere eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar ere hemen egongo gara, ezta? Azken egunez. Beraz, honegin guztioi. Mi esker.